Kostatu zaizue iristea. Tira, niretzat erraza da batetik bestera ibiltzea, sarean nabilelako eta sarean abiadura izugarria delako, ikaragarria, harrigarria gure hizkuntzaren moduan, eta zuek zer, liluratuta? Gauza batzuk ezagunak izango zenituzten, beste batzu berriz berriak, hainbeste euskalki genituenik baltzenekiten? Ufala, nik jakin nuenean, zirkuito jaitsiera bat jasan nuen, 7000 megabit kolpean galdu nituen. Eta euskara batuaren sorreraren kontua ere, interesgarria, ez da? Bidai hau, masi besterik ez tegi, gure hizkuntzaren aideak ezagutu nahi? Euskararen lehen aztarnak non aurkitu ote ziren? Aurrera aurrera, ikusi eta ikasi. Geroxiago, elkar ikusiko dugu, adi adi!